Alde edo aurka izatearen gatazka, ara harimaren egiazko eritasuna. Gauzen erran nahi barnakorra ezagutzen ez baldin batuzu, zure izpiluaren baketzen akituko zara debaldetan. 7 euroko familiakoa gara. Ipi Aroan, Euskal Herrian, anitzen txuten eta kantatzen zen abesteren antzekoa. Gure aita ordea ezen arotza, baizik eta nekasaria. Batera heldu baita azkenean, ongi pesatzen jarri eta. Gorazo bakoitzaren aldetik 7 ziren, antzineko txaboletan berriz ere 7. Bigarren 1000 urtearen bezperan 700 kideko tribua osatzen genuen, eta erdiak lapurtarrak, laurdenak nafarrak eta gaineratikoak ipar zein ego amerikatarrak. Biarnez eta menturaz gipuzkoar odola darigu zainetan alaber. Bizkaia, aipatu gabe noski, Araba, agian urrunegi geratzen zen Baskonun limz hain guretik. Gurjamendu genetiko abesgarrien obratzeko. Hartatik ez dut erratzen gertatu ezenik. Genetika jende espiritua baino asko irekiagoa baita beharrik. Azaltzekoa dut burukatzeko, burutiburuaren 2 erreinak erreformaren mendean Joana erreginaren zerbitzari leialak izan zirela. Tribua moldatzen dugula azpimarratzen dut. Mundu zibilizatu horren antolaketa sozial hori perseski gaitzesten duenean tribulizazioa erran nahi negatiboz aipatuz. Globalizatzen gaituen konsumo gizartaren aurka doa irudiz tribua. Hautsia, anitza, lauduna, purruskatua, gustu ezberdinen artean beti urratua.